baina ez, oroimenaren estrata hori baztertzekoa da. Bizitza eteten eztenekoa aukera daiteke. Egiarena, bizitza estelako oraindik eten errealitatearena. Atzera egin behar da, egoera okertu zen punturaino, bizitzaren ariaren bila. Orduan, etzen momentu hartan tabernara andererik sartu. Bai, badakit, eriotzatik uruntzen garenean ez gara horregatik bizitzara urutzen. Baran, kafe makinaren alboan zegoen loreontzi bati begira geratu nintzen. Ordura arte ez nintzen ohartua, Josemarik lore zimel hura zuera. Lorea diot, ez baitakit loretik lorea bere izten. Izen bat besterik ez dut lore guztiai deitzeko. Beste edalontzi betelikore edan nuen. Edan ez, kolorez jantzen ziren gauzak. Ordiaren koloreak benetakoagoak dira gizon neurizkoarenak baino. Barka, hori esaera polit bat besterik ez da, kabroi bat naizelako. Ez dakit noiz diren benetakoagoak koloreak, ez gainerakoak. Orduan ere, orain bezala, gauzen zentzura hurbiltzen nintzen, baina aztamuka eta antzeman ezinik. Ez ustekoan, gizon biak maetik ernigu arpegiarekin jaiki ziren. Hanbeste denbora alferrik galtzea, esan zuen dibotegunak. Biak izuriko gaituk. Ara joan ziren, ez nuke esango artidezko traieak oso neurikoak zituztenik. Atzerantz, so egin gabe joan ziren. Kristalaren bestaldetik pasatzen ere ikusi nituen. Kare argi, urdin eta dardarikariaren azpian morez tindatu ziren. Amantara askatu eta sukalderantz abiatu nintzen.